hortik hasi gaitezke, ezta? Geltokiak edo helduta entzuteko abestiak, ez? Ba, nolabait ere bidaia hartzera gonbidatzen duen liburu bat dela esan daiteke, ez? Bere izenburutik hasita kontuan hartu behar da, ba, 12 ipui osatzen dutela liburuek eta ipui bakoitza Europako hiriburu batean dagola kokatua. Izenburuaren bigarren aldeak, helduta entzuteko abestiak, ba, ez dakit sugeritu dezake, ba, helduta entzuteko abestiak entzun bitartean irakurtzeko ipuiak dirala, edo ez dakit, bidaiatzen den bitartean musikan jotera gonbidatzen duten ipuiak dirala, baina, bueno, gero, azalduko digu goiatzek izenburuaren nondik norakoak. Esan betzela, 12 ipuiez osatuta dago, eta bidai baten tankera hartzen du ipuiez ipui liburuak eta kontakizunak Europa ia osoa zeharkatzen duen bidai batean, ez? Hendaiatik hasi, Marsella, Geneva, Venezia, Triest, Ljubljana, Zagreb, Rijeka, Paula, Genoa, eta Nizan, eta berriro Hendaian bukatzen den bidai bat da. Eta, hiriburu guztietan, sanai berezia du geltokiak, ipui guztiak hasten diralako nolabait ere, ba, geltoki batean edo bertan bukatzen dira. Hortik, hori da, nolabait ere, liburuaren bizkarrezurra eta hori da, izenburuan daukan presentziaren arrazoia. Ipui guztiak ezberdinak dira, gaiak ezberdinak dira, askatasunaren ze egiten da, alde bakarreko maitasuna, errutina, tokizkanpo sentitzen diranen maitasuna, baina nolabait ere esan bezala lotzen dituena bidai hori edo geltoki horien presentzia da. Baina bereizgarri bat izatekotan, ba, geltoki guztiak eta hiriburu guztiak ere ezberdinak dira, eta nolabait ere ipui bakoitzan lortu du, ba, goiatzek hiri horren nolabait ere tankera, kolorea edo giroa edo atmosfera eramatea, ez, ipui bakoitzera. Ipui batzuk sakonagoak dira, beste batzuk arinagoak, tristeagoak, alaiagoak, baina berbait oro har esatekotan, ez, ba, bueno, bai pentsamenduak eta sentimenduak inabardura eta zehaztasun handiz isladatzen duen hizkuntza mota edo estiloa aukeratu duela eta, bueno, personajen erretratu psikologiko zehatza egiten saiatu dela esango genuke.